Arratsalde on. Bueno, hasiera emongo tzaku osoko bilkura honeri, dekuze hiru puntu. Erreguek eta galderak eta mozio bat, gero, kendu egingo da mozioa, ez da? Mozio bat egon da, da ja, ba, ez da presenteko mozio hori. Osea, dekuze hiru puntu eta erreguek eta edo eskaerak eta galderak. Bueno, ba, hasiera emongo tzaku. Arratsalde on. Lehenengo puntua, 2026ko otsailaren 25eko saioaren akta onestea. Bigarren puntua, Santana Goianeko hirigintza jarduketako programaren eremua sektorizatzeko planaren dokumentua idazteko oinarri izango diren irizpide eta helburu orokorrak onartzea, hala badagokio. Sí, bueno, se propone la aprobación de los criterios y objetivos generales que servirán de base para la redacción del documento del plan de sectorización del ámbito del programa de actuación urbanística de Santana Goian. Este asunto fue tratado en comisión de urbanismo el 11 de marzo y a la vista de que cumplía con todos los requisitos legales, el dictamen fue favorable y ahora lo presentamos hoy aquí para su aprobación. Bueno, arratsalde on. Guk batzorde horretan adierazi genuen moduen, irizpide eta helburu honen, ebazpenaren kontra bozkatuko dugu. Alde batetik, forma akats batzuk ikusi genduzen eta horrek ia zuzendu ziren beren, momentuen. Baina, bueno, hasi baino arinago esan gu ez gauzela Santana Goianeko garapenaren kontra. Espediente honek 20 urte daroaz ja, paralizeta edo geldituta eta epai judizial pare bat dauz lursail hori garatzeko eskubidea aitortzen dabenak eta ganera Gernika Lumok etxebizitzak behar deuz, eta orduen hor garapenaren kontra ez daukagu ezer eta ikusten dugu aurrera egin behar dauela. Baina gaur irizpide eta helburuek onartuko direz eta hor alde bozkatziek esan gure dugu, gune hori zelan garatuko dan ondo ikusten dugula, ez? Sustatzaileek, egin dauen proposamena ondo ikusten dugula. Eta hor, sustatzaileegaz be egon gara, batzartute eta eurek eskatute eta azaldu deutzagu zeintzu direzen gure kontrakotasunak edo behintzat, gure oztopoak eta zergatik ez dugu zen, irizpideak eta helburuek holan ondo ikusten. Alde batetik, hori ekipamendu pribatibo bat proposatzen dabe bertan, 1600 metro kuadroko ekipamentu pribatibo bat, eta legeak agintzen dauen minimoa 400 metrokoa da, 1600ekoa izen barik, eta laurehunekoa egin ezkero, babestutako etxebizitza kopurue 72tik 83ra igoko litzateke. Eta gure ustez, eremu hori garatuko bada, etxebizitzak izeteko izen bidala eta ez ekipamentu pribatibo hain handi bat. Eta bigarrena, ekipamentu pribatibo horren helburua zein dan, eta hor planteatzen dana da erabilera hoteleroa, ostatua ipintzea, hotel bat bertan ipintzea, eta hori da bigarren oztopoa guk ikusten dutzaguna, irizpide eta helburu dokumentu honeri, guk ez dugu ikusten eremu horretan, malda horretan, Urdaibai inguruan, eta etxebizitza densidade bajuko bizitegi toki edo gune bat izan behar dan leku baten, hotel bat, ipintzie, eta planteau dutzagu sustatzaileeri ia beste erabilpen bat, erabilpen soziosanitarioa, egoitza bat edo eguneko zentro bat, ez ete dan egokiagoa. Eta, bueno, gure pozerako, baietz, aztertuko dabiela esan dugu, ez dugu, baietz esan, evidentemente, baina aztertzeko bidie zabalik itzi dugu, eta azaldu dutzagu, etorkizun baten, honek aldarrikapenak eta eskakizunak mantendu ahal izateko, koherentziaz, kontra bozkatuko dugule gaurko honetan. Zer esateko gehiago? Bueno, nik, zuek alegazioa diela eta. Bueno, según explicaron los técnicos municipales de urbanismo, las alegaciones presentadas por EH Bildu no proceden en esta fase del procedimiento. Las alegaciones presentadas tratan sobre el contenido que debe tener el plan. Pero ahora estamos en otra fase, estamos en la fase de criterios y objetivos y es por lo que se considera que no procede. Las alegaciones se podrán presentar cuando se abra el periodo de información pública después de la aprobación inicial. Y entrando un poco en el contenido de la alegación referida al hotel o el equipamiento privativo, que podría ser, pues es una residencia o un centro sociosanitario, pues si llegado el momento se aprobara esa reducción de metros cuadrados, es muy probable que hiciera que el proyecto no fuera viable económicamente. El plan cuenta con 6.199 metros cuadrados destinados a la construcción de viviendas de protección oficial. Asigna 87 metros cuadrados de superficie por vivienda, con lo que resultarían 72 viviendas. Si se redujera el tamaño a 68 metros cuadrados, se pasaría a 90 viviendas de protección, 24 en alquiler y 66 de compra. El plan destina 4.284 metros cuadrados al sistema general, 13.000 metros cuadrados al sistema local, viales, etcétera, y 1.600 metros cuadrados para equipamiento privativo, pues el hotel o en su caso la residencia, lo que fuera. Y como decía, la dotación del hotel le da equilibrio económico a la promoción, la hace económicamente viable. Pero sin necesidad de reducir los metros cuadrados destinados a hotel, con la nueva ley de medidas urgentes aprobadas por el Gobierno el pasado diciembre, si el ayuntamiento califica el plan como actuación prioritaria, además de agilizarse los trámites burocráticos y acortarse los plazos, el número de viviendas protegidas podría incrementarse, pudiendo superarse las 100 viviendas. Bien. Y como se ha dicho, pues lleva mucho tiempo, por los motivos que fueran, y entonces creo que es una oportunidad, porque si no aprobamos hoy, si llevaban hasta ahora 20 años, pues llevarán más tiempo. Y si estamos todos a favor de que haya viviendas de protección oficial, y además un 25%, creo, de todas esas son en alquiler y las otras en propiedad, supera las 100 viviendas. Cuanto antes pongamos en marcha, antes veremos las viviendas. Entonces, nosotros ya los jurídicos de urbanismo de este ayuntamiento han dicho que todo está perfectamente ok, legal. Por tanto, no queremos que se pierda más tiempo y creo que es una buena oportunidad que eso va a llevar tiempo, pero que haya más de 100 viviendas de protección oficial para la gente de Guernica. Entonces, vamos a decir que sí, lógicamente. Gure botoa aldekoa izango da. Esan dugun moduen irizpide eta helburuak jarri behar diren momentu honetan. Irizpide eta helburuei ezetza esaten badotzagu, hau hemen gelditzen da. Orduan ezin da aurrera joan. Oraindik ez dago proiektuaren behin behineko proiekturik ez dago. Gero ikusiko die, <clears throat> bakoitzak ze ekarpen egin ahal dugu zen, egize da akats formal batzuk egon ziren, akats formal horrek zuzendu die, orduan gure boto aldekoa izango da, eta gero ikusko dugu zer nola dan aurrera, eta ze ekarpen egiten dugun bakoitzak. Bozketa egingo dugu etxe. Venga, aldeko botoak. Kontra. Vale, onartzen da. Vale, ebazpenik ematen ez duen zatira pasako gara. Azken bilkuratik alkatetzak egindako dekretuen berri ematea. Eta eskaerak eta galderak. Bueno, bakarrik, barkatu. Barkatu, barkatu. Arratsaldeon. Bueno, kasu honetan, ez da eskaera bat, baina bada hau lotute, hona ekarri dugun eskaera bategaz, da komentatu nahi dugu edo partekatu nahi dugu. Liburutegi zehala eta da, eh? Bueno, EH Bilduk argi ukin du beti proiektu hori aurrera joan behar dala, baina beti esan dugun moduen herritarrakaz egin behar zala uste genuen. Eta uste dugu. Liburutegizek pasilekuko erabilera askoren berrantolaketa bat ekarriko deu, arkupiena, jaizetakoa, gaztien espazizoak, eta kultura eta kirol ekintza asko. Eta hori dana kontuten edukin behar dala uste dugu. Hori da eskatzen ibili garena, eta bai partekatu nahi dugu, bueno, azkenengo astietan, norabide horretan urratsak emon doguzela. Udal gobernuagaz egon gara berbetan eta hasierako parte hartze proposamen bat osatzie lortu dugu. Eta bueno, partekatu nahi dugu gure ustez hau herrizentzako albiste ona dalako. Publikoki, bai hemen eta bai batzordeetan, eta eskatu izan dugun horreri erantzun bat emon jako, eta erantzun hori parte hartze hori ez da mugatu iradokizunen buzoi batera, eta hori da guretzako berri ona. Laburtziarren adostutekoa azalduko dut, da dala alde batetik aurreproiektuen aurkezpen bat egongo dala eta erakusketa publiko bat. Bestetik, bilerak egingo direla, liburutegiko langileekaz eta herriko kultura talde eragileekaz, eta bueno, hori esatearren, kulturetxetik gonbidapena bidaliko dira, horrelan kudeatuko dala. Eta horregaz batera bai, ekarpenak eitzeko aukeri eukiko bezala norbanakoak eta herritarrak buzoi hori edo web orri ze erabilitze apirilen 17 arte. Guzti hau arkitektoak proiektue amaitzu baino arinago eitzeko asmoagaz izango da, ekarpen horre jaso eta amaieran balorazio bat eitzeko, eta horregaitzik guk EH Bildutik hemendik animatu nahi doguz eragile eta norbanakoak parte hartzera. Eta bai azpimarratu nahi dugu guretzat hau ez dala zeren hasiera bat, ez? 2014en hasi zan pasilekuko ibilbide horren jarraipen badala. Eta parte hartze honek egingo dabena dala gure ustez proiektu hau eguneratu eta batez be aberastu Así que esan duten moduen, parte hartzera animetan dagoz. Bai, horregaz lotute apurbete. Guk aurkeztu gendun mozio bat horren konture, parte hartze, bultzatu egiteko, prozesu bat, zabalduteko, eta ikusi dugu, bueno, entere gara web orritik entere gara atzo, prozesu parte hartzaile bat zabaldu dala, eta ondo ikusten dugu. Horregaitik, atzera bota dugu gure mozioa, eta gupe anime egiten dugu jentie parte hartuten, ze, udal liburutegize, Jose Antonio Arana Martija udal liburutegize oso importante izango da Gernikar guztiontzako, eta horre web orrien esaten dabenean arabera, apirilen 13 arte erratu ez bana zeiten, aukerie dau, jentik ikusi dien, eta gero beste fase batzuk badatoz, ondo etorri gusteko jakun jakite bai, apurete garatu dizkuzuen, zuek biok, zetan datzan, parte hartze prozesu hori, gupe gure aldetik, emon ahal izeteko. Eta hori animo jentie, parte hartuten, eta eduki digun udal liburutegiek norazkoa hanbetarinen. Bueno. Nik historia aprobeten got. Ni mozioa ez dagoela esan danien, esan dut, ez dut ezer esango. Claro, ibilbide luze bat dago hemen, honarte ailegatu arte. En la historia de los proyectos municipales de Gernika Lumo es difícil encontrar un proyecto en el que hayan participado más personas, más profesionales que en este de la nueva biblioteca en la escuela de chicas del Pasaleku. Iniciamos el proceso, este último proceso, el último, hace casi 10 meses, el mes de junio del 2025, participando en él más de 40 arquitectos. Se hicieron varias consultas y se sacó a concurso el proyecto. Se presentaron 13 estudios de arquitectura. Nosotros lo único que hemos hecho ha sido ponerle un techo de gasto. Porque claro, tú sacas a un concurso y te puede ganar uno que te dicen una maravilla de estas de 10 millones de euros. Y no. El ayuntamiento no tiene 10 millones de euros para destinar a una biblioteca, ¿eh? Entonces le pusimos un techo de 1,5 millones para la obra, 108.900 euros para la redacción y la dirección, y luego los gastos del propio concurso, que tenía los premios del 1 al 5. En total, el dinero destinado por el ayuntamiento para esa nueva biblioteca inicialmente es de 1.622.340 euros. Bueno, hay que recordar que las escuelas del Pasaleku, tanto la de chicas como las de chicos, bueno, la de chicas es del año 1927 y es un edificio protegido. ¿Qué quiere decir si es protegido? Que estructuralmente no se puede tocar. Entonces, fundamentalmente es, claro, tiene que ser accesible la planta primera Y la planta donde había antiguamente dos viviendas, entonces hay que ponerle un igogailu, hay que ponerle un ascensor. Y luego, aparte, el resto es hacer una buena distribución de los espacios, y conectarlo con el auditorio para que tú desde el paseleku puedas acceder también a la biblioteca y al auditorio. Bueno, todo ha estado en manos de, y está en manos de los profesionales. Bien, y diciendo el recorrido de la historia, yo me estoy acordando, porque yo he estado en este salón de plenos sentado, porque una de las ilusiones, igual que a muchos que estamos aquí, le hace es que Gernika tenga una biblioteca buena, ¿no? Pues para mí también. Para mí eran fundamentales el centro de formación profesional, que por eso compramos los terrenos de Astra, y eso he dicho más de una vez aquí, y la biblioteca. En abril del 2008, un arquitecto de Guernica redactó el proyecto de la biblioteca en la escuela de chicos, porque habíamos negociado con el Departamento de Educación del Gobierno, pues que los dos edificios de las escuelas sean para el ayuntamiento. No voy a decir todo el proceso. Bueno, ¿qué pasó? Que vinimos a un pleno, y ahí están las actas. Ese proyecto quedó paralizado. Entonces estaba Aralar, ANV, luego los herederos Sortu, ¿no? Aralar y PNV. Paralizaron el proyecto. Teníamos el proyecto redactado, disponíamos del dinero y no pudimos hacerlo. Bueno, después de eso, ese mismo arquitecto hizo otro proyecto en la escuela de chicas. ¿Y por qué la escuela de chicas? Porque el gobierno vasco nos dijo, como no os arregláis entre vosotros, ya la escuela de chicos no es para vosotros. Ahí vamos a poner el Berritzegune y ese edificio ni lo soñéis. Y no hemos podido soñar en ese. Entonces, por eso se hizo un nuevo proyecto allí. ¿Qué pasó con ese nuevo proyecto? Pues que Sortu decía que hay que macizar. ¿Qué es macizar? Cuando se concibió ese paseleku con esas escuelas, los arcupes, los arcos de abajo, como aquí llueve bastante, era para que los niños que salían de la escuela estuvieran allí, que la gente mayor también pudiera pasear allí, que los bailes o bailables que se hacían los lunes también se hicieran allí, ¿no? Cuando llovía. Pero bueno, luego con los años, pues había aquí gente que ha pensado de otra manera, ahí se hizo el centro del jubilado, por tanto se macizó parte importante, luego un Chiqui Park también se macizó y quedó parte, un frontón. Y entonces cuando nos dijeron que había que macizar todo, o sea, cerrar todos los arcupes, entonces dijimos, hombre, vamos, tuvimos una pequeña, digamos, entre comillas, discusión, y se dijo, hombre, debería quedar por lo menos algo no macizado, con un frontón, pues para que quede algo de la historia del Paseleku, ¿no? Y tampoco se hizo. Posteriormente, la legislatura anterior, 2019-2023, encargamos un proyecto, no, un anteproyecto a otro arquitecto, retomando con esas ganas de poder hacer la biblioteca. Pero bueno, esto hablamos el otro día y resulta que ya nos hicieron, pero quien gobernaba con nosotros en aquel momento, que era el PNV, no le gustaba. Y nosotros les dijimos, hombre, pues poner otro vosotros encima de la mesa. Y nunca se puso. Y además creo que, bueno, os dieron conocimiento de cómo había un anteproyecto, ¿no? Bueno, esa ha sido la historia. Pero es que también tengo que recordar esto ya con, no sé si, no con malicia, sino porque es así. Va a hacer 2 años, el 29 de mayo, que trajimos aquí para coger de los ahorros del remanente un dinero, entre otros proyectos, para poder hacer el proyecto de la biblioteca. Y la respuesta, tanto de EH Bildu como del PNV, fue voto en contra. Pero ahora han pasado menos de 2 años y la biblioteca va a ir para adelante si Dios quiere. No sé cuándo vamos a empezar, cuanto antes mejor, porque antes va a disfrutar el pueblo. Pero bueno, ya que ha salido, era por recordar un poquito la historia. Y la verdad es que Guernica y los guerniqueses se merecen Una buena biblioteca con luz natural, como va a haber ahí. A algunos es posible que no les guste, yo creo que va a gustar a todos, ¿eh? Pero vamos a, dentro de un año o no sé cuánto tiempo, a ver cuando iniciamos las obras, porque claro, si nosotros ahora estamos haciendo, después de haber participado 40 y tantos arquitectos, pues también a mí me parece bien, yo ya dije, cuando se me preguntó en el pleno, ¿y qué? ¿Vamos a hacer algo? Yo quiero participar. Sí, hombre, claro que sí. Entonces hemos quedado en que hasta el día no sé cuál del próximo mes va a haber el proceso participativo, quien quiera pueda aportar cosas para que los redactores del proyecto lo puedan coger y lo redacten ya cuanto antes y nos lo entreguen para poder sacar a licitar, porque el dinero está puesto en el presupuesto, ese presupuesto que aprobamos entre EH Bildu y GH, pues el mes de enero. Gehiago badekozue zer esateko? Bai. Bai, gureko egin berba aste honetan be, bueno, udal batza honetan be, udal langileen egoerari buruz eta eudelen aldarrikapenari buruz. Ze, bueno, azken astiotan eta hiliotan, gatazkie badago gero eta gordinago bilakatzen, badakigu ja udal plantille be mobilizatzen ari dala, eta, bueno, udal plantilla honek, aldarrikapenak, haitzen deuz argizek eta zelan ez legitimoak, ez? Ez da beste, ez da aparteko edo zeozer exzepzionala eskatzen dana, ez? Oinarrizko zeozer eskatzen dauz eta oinarri hori da udal negoziazioen maize berraktibetie funtsezko gaizek landu ahal izateko, ez? Badauz lanpostuen balorazioa, ordezkapen estalduri, erretiroen plangintza, lanaren antolaketie, eta egon ahal gara ados edukizegaz, egon ahal gara kontra, udal gobernuek jarri ahal da ados sindikatuekin edo ez, baina, bueno, uste dugu hitz egitie eta negoziatzie badala, edozein administrazio eta enpresetan, bete behar dugun zeo zer, ez? Ze azken finen hori da, ez? Elkarrizketi da eskatzen dana. Eta, pasan, udal batzan aipatu zan, negoziazio mahai hori ez deitzeko, justifikazioa badala, EUDL-en hitzarmen bat negoziatzen ari dala, eta baina, claro, hori beste barik be, ez da nahikoa izango. Osea, azken finen udal honetan badauz espezifikoak diren, osea, udal honetan aplikagarriako zen, gaizek, eta horrek hitzarmen orokorrien, ez dio konponduko, ez? Ikusten dena, OPEak egitie, barne sustapenak, lan egutegia, errepetie, horrek ez dire, Eudelen hitz egingo diren gaizek. Osea, Gernika Lumoko udalien, hitz egin behar duguzenak, direla uste dugu, eta badauz herrixek be bai, negoziazio maizen martxan dekienak, Durango, Markina, Badino, Bermio, ez da izango, kasu bakar bat, ez? Nahiz eta Eudelen hitzarmen hori negoziatzen egon. Eta bestetik be bai, gureko ginke bai, argitxu, aldarrikapen honek ez direla, murrizten gehiago kobratu nahi dugu edo horretara, antolaketiegaz, lan duintasunegaz, lan eskubideekin, zerbitzu publikoan funtzionamendu onagaz, zerikusi dekien, gatazka bat dala bere horretan, eta bueno, gatazki ez dala bere horretan oinarritzen, ez? Eta orduen, geuk argi daukaguna da, lehenengo eta behin, negoziazio maize badala, beti defendatu izan dugu moduen, legegintzaldi honetan egin diren, negoziazio mahai gitxi horretan, lan gatazkak bideratzeko eta konponbideak bilatzeko tresna legitimo eta beharrezkoa dela. Bigarren, udal honetako langileek badekiela mobilizatzeko eskubide osoa, gogoratu behar dugu lan baldintzez gain, be bai herritarrei emote jakien zerbitzu, publikoan kalitatea defendatzen dabela, eta amaitzeko hirugarren gatazka hori ez dala konponduko, langileen alde hori entzun eta kontuen hartu barik. Horregatik, beste behin eskatzen dugu, beste askotan egin dugu moduen, bai negoziazio, bai, maizetan eta, bueno, udal batza honetan bai aurrera hau, buelta emoteko egoera horreri, eta, bueno, negoziazio mahai horrek, deitzi, ez? Konfrontazio giroa alde batera itxi eta jesarteko, elkarrizketia momentu honetan inoiz baino gehiago behar dugula uste dugulako. Bueno, horren konture, gu pe bai pentsetan dugu apur bet bajatuen bidala, nivela apur bet lasaiago egon, arazo horreri edo, bueno, arazo normal bat da, leku guztietan emoten dan, arazo bat, edo, bueno, enpresa guztietan, eta orduen lasaitasun apur bet,. Eurekaz batzartu, aztertu, pentseu be bai eurek egiten dabezen eskarize be bai zuzegaitik egiten dabezela, ez da inondik bez dana diru kontu bet, gu badakigu ez dala. Gauza asko dauz, antolakuntzakoa, orduen, entzun digun be bai, ze guk badakigu, dekien egoerie eta kasu batzutan, uste dugu, entzunen bilakela eta kasuen bilakela be bai, eta bakotxa dau beran lekuen, baina lasaitasun apur bet, eta errespetuagaz, konponbide bat topeu, beste barik, eta desde luego mobilizazioak eta errespetagarri diez, langile guztieteko gu eskubide horretarako, eta neurri baten, eta legien barruan egiten diezenak, eta kasu honetan holan egiten diez, errespetu egin bidiez. Bueno, gauzatxo gu lasai gauz, eh? Lasai gauz. Lantzimin, edozein gaizen ganien, gauza batzuk esaten dire, era batera edo bestera. Errespetoa, hemengo bi erginegugaz, beti uken dabe, danak. Lehenengorik, akabure arte. Bajuenatik, altuen, mailan dekona, hemen, udaletxien. Gu konfrontaziora ez goaz inoz, bez? Ini urte guztietan hemen naben urtietan, nik ez dut konfrontaziorik edukin inogaz, bez? Eta nik, etxetik urtean dutenien, ni bategaz baino gehiago ondo berba, ni nator hona udaletxera, gaur honen kontra biot, edo besteen kontra biot, ez, ez, ez. Ni gure dut, hemen, esan dute moduen, danak gustora egoti. Etxetik datozenien, biherrera etortie gustora. Lagunekaz, ze Lantziben pasetan da, departamentu batzuetan, egoten dire gauze raroak euren artien. Da ni beti esan zatzi, zatozenien, etor bizuek gustora etxetik, Eta zeuen alboan dagoen lagun, personakaz, beti eran ondo zeuen artien. Ze ostantzien, hor, gustora ez pasatoz, osasuneri kalte eitzen zo. Eta ni, etorten naz hona udaletxera, benetan gustora. Eta jentiri ondo esaten. Eta nik, hemen topetan duten jentiegaz, beti agurtzen naz eurekaz, arazo barik. Eta konfrontaziorik guk inoz be ez du gure izen, nik behintzat dak nire taldiek inoz bez, lasai gauz, eurek badakinik, bai Gerniken edo beste edozein lekutan langilek, maila batekoak edo bestekoak, geusek eskatzen debez, da guk prest gauz eureri entzuteko. Eta eurekaz jesartzeko. Eta balorazioa esaten danien, valoración, ze esan gure dugu? Es algo de dinero, valorar. No valorar solamente, me siento bien, tengo las sillas bien, tengo las pantallas bien. Ez bakarrik hori. Valoración de puestos, normalien beste gauza bat izetan da. Da nik esan naben, guk ez dugu arazorik bat bera bez, baloretako. Da ganera hemen izan aurrekontuetan diru bet hori eitzeko. Baina baloretan zunien, izen bida, no solo pa subir, te puede bajar también, Horrek gauze guztiek kontu nukuin bide. Ze zuk oin 100 irabazten mazuz, izelei zuriek 102 edo 115 irabaztie, edo 92. Horrek danak kontu nukuin bidire. Ze batzuk pentsetan dube, cuando se valora es siempre pa subir. No, no, no. Hay que hacer una valoración seria, de una empresa seria, que valore, hay dinero puesto en el presupuesto y se valorará. Y entonces ya se lanzará esa valoración a concurso para la empresa que vaya a ganar, que vaya a hacer el trabajo ese. O sea que, tranquil gauz, estamos tranquilos. Nosotros siempre hemos sido receptivos con la gente que trabaja, porque hay que ser así, Porque cuando uno está en una posición, le gustaría que le traten bien, pues haz siempre lo mismo. Si tú quieres que te traten bien a ti, tú primero trata bien al que tienes enfrente. Y eso es lo que hacemos con los trabajadores. Y seguiremos haciendo y tratándolos correctamente. Besterik? Bueno, nik... Xe, apuntean egonaz, hiru laduz. Bueno, hiru lau gauze. Bat, badakizue, Espainiako gobernuek izen zala Gernika primer lugar de memoria democrática. Ezta? Bueno, untxe urtebete, gehiago, urte bi izango dire, egon zan hemen Fernando Martínez, secretario de Estado. Eta esan doztan, oye, José María, ¿cuándo ponemos la placa del lugar de memoria democrática? Da nik esan duzan, hombre, una placa, como una calle. Hombre, sí, vamos a darle importancia a la cosa, ¿no? Tendrá que ser algo que no sea una placa. Si tú dices que tiene que ser una placa, pues bueno, pero podemos hacer algo más importante. Da esan doztan, ¿qué tienes alguna idea? Sí. Bueno, pero a ver si es posible que deis una subvención para poder llevar a cabo la idea. Da, bueno, de hecho están, bueno, 30.000 euros. Vale. Es más de 30.000, pero por lo menos ponen 30.000. Y lo que vamos a hacer es poner cerca de la escultura de Néstor Basterrechea, que es teóricamente donde cayó la primera bomba, una puerta, ate bat, de 4 metros de altura, por una anchura de 3 en un lado y 2 en el otro, donde en una de las paredes ponga en 3 idiomas, Guernica Lumo, lugar de memoria democrática, y en la otra pared la silueta de la iglesia de San Juan que se destruyó en el bombardeo. Entonces, bueno, ya nos están haciendo la escultura y esperemos que para el aniversario del bombardeo esté. Y se va a colocar entrando a la calle del puerto desde la escultura de Néstor Basterrechea. ¿Eh? Bueno, Gogora va a participar, participa en ese tema. ¿Eh? Y bueno, hemos dado la orden también, que aquí se ha solicitado, y bien solicitado, que las oficinas o los despachos de la Policía Municipal pues necesitan pues una vuelta y vuelta, restaurar, ¿no? Entonces lo que vamos a hacer es ampliar y restaurar. Entonces ya se ha dicho a los técnicos que a ver si a la vuelta de Semana Santa se empieza, que planifiquen, porque los planos y eso ya tienen hechos de antes, ¿eh? También los baños de la parada del bus. Hacer baños nuevos en la parada del bus de la central, al lado del edificio de pequeña velocidad. ¿Mm? Entonces esos dos temas, ya están también los planos de esos baños hechos, entonces pues bueno, pondrán en marcha pues a la vuelta de Semana Santa posiblemente. Luego deciros que, bueno, no sé si habéis visto la estructura ya, los juegos infantiles entre Rentería y Lorateguieta, bueno, el proyecto va para adelante. Hubiéramos querido que esté acabado antes, pero pues bueno, los proyectos empiezan y luego suelen tardar, ¿eh? A veces más de lo que uno quiere, pero esperamos que, no voy a poner fechas, pero a ver si en un par de meses podemos tener. Juan Calzada, la urbanización, ahí en la zona de Ixibengo, Zallo, esa zona, que dijimos que poníamos toda la misma cota por seguridad, la empresa adjudicataria nos ha dicho a ver si es posible que empiecen las obras el 13 de abril, aste santu paseo gero, eta esan zegu baietz, eh? Bai, langilek eta ba, egun batzuk libre dekezelako. Eta gero horrek Mestikebasako arek pistak, saskire eta futbolien eitzeko, da kalisteniako sonie, ba, ikusten baduzue gaur edo imindebez ja exixek, sonakoak, eta horrek ja beran denpori deko geuse ondo badoaz, ba, esan dut obra lantzimina hasten die, eta gero amaitxu ez dakizu, ba, zazpi hilabetien egongo dire, urrizien akabuetan edo holan. Eta akabetako esan, untxe plenora sartu aurretik, pase dosti albistia. Bueno, yo el 27 de noviembre del 2025, el último noviembre, cuando El día 28 venían el rey Felipe VI y el presidente de Alemania, Steinmeier. Pues me preguntaron, una de las cosas que me preguntaron los medios era, pues, ¿qué debería hacer el gobierno central? ¿No? Y una de las cosas que pedí que tenía que hacer el gobierno central es, como tenemos ahí desde hace muchos años, colocado al lado del ambulatorio, el Guernica de Picasso, en cerámica. Y ahí pone Guernica, Guernicara. Y yo dije que es algo potente de reconocimiento al pueblo de Guernica y sobre todo fundamentalmente a las víctimas, sería que el gobierno central trajera el Guernica de Picasso a Guernica. Yo no quiero entrar ni en polémicas, ya sabes que tienen máximo respeto, pero hoy me han dicho que la vicelehendakari ha pedido que venga al Guggenheim, a Bilbao, desde el 1 de octubre hasta el 30 de junio, ¿no? Temporalmente. Bueno, yo como alcalde de Guernica y vosotros cargos públicos de Guernica, pues me siento en la obligación de deciros que yo sigo reclamando el Guernica para Guernica, ¿no? Por mucha contradicción que tenga con la vicelehendakari, ¿eh? Horren inguruen gaur Busturialdeko Hitzan badator artikulu bat edo gutun bat Gernika batzordeak sinatuta, eta hor be bai irakurketa berdina egiten da, osea Gernika Bilbora ekartiek ez dutzo memoria historikoari erreparazioa egiten behintzat gernikarron ikuspuntutik, eta ganera 9 hilabeterako ekartie da, eta mailegu baten, eta bueno, ekartzekotan guk bai eskatuko geunke Gernikara ekartie behin betiko. Bueno, ba, nik han imintzen dugu, ikusten baduz, bueno, dano dakigu ze imintzen duen, hori Vallejo, Eduardo Vallejo egon zanien, ipini zan hor, eh? Eta Gernika Gernikara, da hori Gernikeko nire aurretik eta gure aurretik hemen egon dien ordezkari publiko guztiek beti esan dugu bardine, nik uste dut %100, eh? Eta ba, ni pe hori mantentzen dut, Gernike handik urtetan badeu, Reina Sofiatik urtetan duenien, que no haga parada, que llegue hasta aquí. Da nun ibili? Ba, ikusi, juntetxien edo lekuen baten, leku egoki bet tokegu, eh? Bueno, ba, besterik ez badau. Bai. Esan. Ba, nik uste dut lehendakarixe eta azpi lehendakarixe dabixela biherrien da ekinen horren konture gupe Gernika, Gernikara. Gu gure dugu Gernika, Gernikera. Eta oin, gestioa egiten badabe, Guggenheimera momentaneamente ekarteko, txarto ez dugu ikusten, baina guk gure dugu Gernika, Gernikera. Eta leku egoki bet, Gernika kuadroa Gerniken egoteko. Horretarako, gure aldetik ipini biko dugu leku bet, ganorazkoa, eraikiteko edo egokituteko Gernikelako kuadro bat eta horrek dakarren guztie, ze ez da bakarrik kuadroa ipinki, da kuadroa eta horrek dakarren jente pilo bat, eukitie ganoraz hartu ahal izeteko, bieda moduen hartu ahal izeteko. Orduen, guk Gernika Gernikara, baina edifizioa eta inguru guztie bida moduen ipini, eta hori ez da lehendakariaren arduria, hori da gure arduria udalekoa. Hombre, nik pentsatzen dut, izango da, udalan ardurek asko izango dire, zeure etzien dalako, eh? Baina holako geuzek, ikusten badu Bilbon, nik Bilbo hori inbedizitzela dekotzat. Da Bilbo dao de kategoria. Bilboko udaletxeek ordaindu deu, zera, metroa? Ez dut uste. Hori da danon diruegaz. Bestie esan da, hor, tren, no. Tranbizie, no egin dugu. Udaletxeek, ez. Palazio Euskalduna no egin dugu. Udaletxeek, ez. I etc, etc. Hombre, Gernikek zeu zer merezi du dugu, ez da. Zeu zer. Bilbo, jo, gozada bada joatie. Eta hau guzti. Ondo dau. Da bier ondo egin da urte askotan. Eta jarraitzen dugu, nik uste dut ondo deitzen. Baina, dolarrak imintzen deuz, edo euroak imintzen deuz, Eusko Jaurlaritzak edo foru aldundizek. Ba, gure herrixen be, bidu, ba, zeu zer etor dizen, ez bakarrik hori. Ba, ni reklametan dago, urte askotan, hemen jarri nitzen nien lehenengo bider, be bai, FP-ko zentro bat, Eta ez, da plazie eitzeko onio ez da dirue. Hor gauz dirue gordeta etxera etxen atarateko. Ta betxu nostik hona gauzen berbetan horren ganien, oin 7 hilabete edo gehiago. Hor plan estrategikoan publikoen zan, que Diputación pone 500.000 euros, 500.000. Yo no me voy a quejar. Y el gobierno vasco, 3 millones de euros. Y el resto del bolsillo. Y a Bilbao se le regalan muchas cosas. Está muy bien que le regalen, pero que caiga algo para este lado también. ¿No? Bakarrik, gureko nahi jakin, nun dauzen gordeta udalak, epine esan dirue merkatu plazako. Baieztatu ahal badoztasun nun dauzen gordeta, ze, Eusko Jaurlaritzak eta aldundiek badeki euren konpromesuetan gordeta 500.000 eta 3 milioi euro. Gusteko jate jakite nun dauzen, ze guk eskatu egiten dugu, Nereak aurrekontu aurkeztu banien, esaban badauela dirue, eta guk ez dugu tope egon nio, baina, baieztatu ahal badoztazu eta proiektua, baieztatu ahal badoztazu be bai, exactamente zenbat dirutakoa dan, hori be ondo egongo zan jakite, ze hon ino ez dakigu, ez dugu ikusi. Eta ondo egongo zan, ba, hirigintza batzorde baten edo ikustie, definitiboa zenbat dan, ze esate zan 6,1 milioi euro, baina ez dugu ikusi. Eta hori esan ize oin urte bete, gaur egun ba igual ez da izango 6,1. Horrek gauze bizek, alde batetik ia proiektua eguneratute aurrekontue, aurkeztu ahal dozkuzun, hirigintza batzorde baten, eta beste alde batetik baieztatu nun dauen gordeta, ba falta diezen horrek, 3 milioi bueltan, ze gu begire gabiz eta ez dugu ikusten. Bueno. Bueno, guk esan genuen zelan, proiektua ingoan arkitektuari, ba, eguneratuteko prezizioa. Da ingoa zen, bulego teknikoan dau. Be, ondo dau, hirigintzako baten bihar bada, joan dizela arkitektua eta azaldu dizela. Diruek, guk esan dugu, remanentia hor dau. Da, nik oin aprobe bari dau, baina baki zenbat remanente geratzen jakun. Eurton be. Eta 6 milioi baino gehiago dekuz. Dan dauz, los 2,650 plazientzako. Die, hiru terdi, 500 la Diputación, 3 el Gobierno vasco y 2,650 el Ayuntamiento. Y esos 2,650 están dentro de esos más de 6 millones que están en el remanente. Ba, holan bada, gerakinetik bada, ze, claro, guk honi ez dugu ikusi. Ez, entzuteko, dinot. Ah, bai. Oin ez dugu ikusi gerakine, no hemos visto todavía la liquidación, pero si efectivamente es así, como nosotros pedimos, en la moción que se echó atrás por parte de Bildu y de Guztiontzako Herria el año pasado, si eso es así, nosotros vamos a apoyar que de la liquidación se coja el dinero que falta para la plaza del mercado. Te adelanto desde ahora. Bueno, pues eso es lo que dije antes. Y vamos haciendo unos gastos, hemos sacado unos proyectos, que aprobamos 4 o 5 proyectos, pero a pesar de eso seguimos teniendo más de 6 millones, no sé la cifra exacta, creo que son 6.350.000, ¿eh? Y ahí está la reserva, ¿eh? Y siempre va a estar la reserva para el mercado. El caso que esperemos que no se alargue más, no va a ser que el arquitecto nos tenga que valorar de nuevo, que se ha subido el hierro, que si la madera y otros materiales. Nosotros estamos esperando, y vosotros dijisteis que estabais trabajando en ese tema, y yo me alegré cuando escuché ese tema, eso, para que el gobierno y la Diputación traigan el dinero. Y todavía no ha llegado. Ojalá llegue esta misma semana y podamos decir, sacamos para adelante, entre todos, ¿eh? Ojalá. El caso que ellos también tendrán sus temas, de funcionamiento presupuestario, me imagino, igual por eso es que no ha venido todavía, ¿eh? Bai, tú sabes, José Mari, que las subvenciones no son llega el dinero y luego haces tú. No, eso no es así. Te reconocen una subvención y una vez de que tú ejecutas la obra, tú haces una incorporación a tu presupuesto por esa cantidad, por la cantidad total, ejecutas la obra, mandas las facturas a Diputación del Gobierno Vasco y es entonces cuando llega el dinero físico. Eso lo sabes perfectamente, porque es siempre así. Es siempre así. Tú lo que necesitas es que el Diputación y Gobierno Vasco te manden y te digan, este dinero está guardado para eso. Tú incorporas ese dinero a tu presupuesto, más lo que hemos dicho de la liquidación que dices que vas a incorporar de ahí, que nosotros estamos de acuerdo, y tenemos ese montante total, se saca a contratación, pues se hacen los pliegos, se saca a contratación, y luego se van cogiendo los gastos, las certificaciones, se mandan a la Diputación, al Gobierno Vasco, y en ese momento te ingresan el dinero. Eso es así, porque es así en todas las subvenciones y lo sabes perfectamente. Hombre, yo creo que ahí no es así, Xavier. Eso te digo yo que no es así. Yo he tenido que oír en este pleno, en este salón de plenos, que me habéis dicho vosotros. Resulta que pedimos un dinero de unas subvenciones que había de Diputación para hacer un campo de fútbol en Urbieta. En Urbieta se estaba haciendo un plan especial y todavía está, porque URA no nos ha contestado y vamos para 4 años, para 4 años. Y allí ya hablamos aquí que estaba previsto un campo de fútbol para entrenamientos, para que los chavalitos, hemos hablado más de una vez, para que vayan a una hora prudente a casa, que van cansados. Y entonces, creyendo que los permisos de URA ya llegarían, pues vosotros solicitáis ayuda, sí, pues os damos 500.000, dijeron. Vale. Hubo que devolver. Hubo que devolver. Si no nos dieron, ¿por qué hemos tenido que devolver con intereses? Pues? ¿Por qué hemos tenido que devolver con intereses? O para este mercado que estamos hablando. Este mercado inicialmente salía con 528.000 la Diputación, 528.000 el Gobierno vasco, otros tantos el Ayuntamiento de Guernica, más el Ayuntamiento, la redacción del proyecto y eso, ¿no? Bueno, yo esa historia he contado que cuando estaba un viceconsejero que ahora no está en el gobierno, pero como era público se puede decir el nombre, que yo tuve varias reuniones con él, que era un hombre que sabía mucho de mercados y de otras cosas, pero mercados sabía mucho. Me dijo, se llamaba Víctor, y me dijo, oye, un tercio, un tercio, un tercio, y con ese dinero, como no había más, íbamos a hacer en el mercado lo que podíamos. ¿Qué pasa? Pasa el tiempo y dice, energía berriztagarriak eta egin bidire, energías renovables, tal, otro tipo de materiales, tengo dinero. Y dice, soy guipuzcoano, pero tengo dinero. No soy bilbaíno. Y bueno, y yo, joder, asustado. Vale, pero vosotros como ayuntamiento tenéis que poner 1 millón en vez del 528, y la diputación que ponga otro tanto, y de momento vamos con 4 millones. Bueno, ¿qué pasó? Que el millón sí pusimos en los presupuestos del 22, creo que fue, habría que mirar, del 2022, pero el resto nunca llegó, ni una notificación, ni ningún papel que dijera que eran, que ponían. Fue de palabra, pero nada más. Entonces no pudimos sacar. ¿Qué ha ido pasando en ese tiempo? Joder, que si la guerra de Ucrania, la de Palestina, la actual, los precios disparados, una locura, una locura. Todo mucho más caro. ¿A dónde se ha ido el proyecto ese? A más de 6 millones de euros. 6.150.000 o algo, ¿no? Y la historia es así. En el caso que, claro, como no está en papel, vaya, y yo, pues al final me resignaba y decía, qué lástima, que ya, yo Iba a casa y ya me hacía ilusiones, de, jo, guk barrixe, jo, lotuko da itzel, tal. Da hor gauz, eta oin, eneke gure hori pasetie. Ez ni gaitxi bakarrik, zuek dano gaitxi, ze ni badakit zuek dano gure duzuena hori ondo ukitzie. Nik hori badakit, dudari barik. Eh? Eta bueno, hemen erruek inori botata ez die konpontzen horrek gauzek. Nik nau etxera etxen, seguramente, ba, hori zertifikazioa edo hori notifikazioa, zean ba, kontetako euren diruekaz, ez da? Hori fijo, engo debena. Baina zenbat eta arinago itxen badegu, arinago asko gara. Eh? Momentu honetan, presupuestoan, 3,5 milioi dau reflejeta en el presupuesto de gastos. Eta remanentetik hartuten bada falta dana, atara al da kontrataziñora. Atara al da kontrataziñora. Ude baino, Jose Mari, ude baino oraino, atara al da kontrataziñora. 3,5 milioi presupuestoan dauz. Falta dana remanentetik hartuten bada, diru guztia dau, eta atara al da kontrataziñora. Horren zalantzarik ez dau. Atara al da. Eta guk lagunduko dugu eta babestuko dugu atarateko. Ondo dau, baina bakizu nire zalantza zein dan. Aurrekontuen dau hemen sarrera moduen 3,5 milioi. 3 jaurlaritzanak eta 500 mila foru aldundizenak. Eta joaten bagara, ateten badu, proiektua martxan dau, eta ez badia ailegetan. Ze pasatzen da? Notifikazio bat edo dokumentu bat bidu udaletxien. Dirue fisikoki ez eukin debe, biu notifikazio bat esaten Eusko Jaurlaritzan konpromisoa da 3 milioiek. Eta foru aldundizena dire 0,5. Hor deko zuez. Orduen bai. Baina ostantzien esaten bat, ez, pentsa du ja, agur, beste gauza bat pentsa du. Hori bak, da papel mojau. Nik horregaitxik da nire zalantza, nire bilurre hori da. Eh? Galderatxo be, Jose Mari. Diru laguntza bat emateko zuk proiektu bat aurkeztu bi duzu, bai jaurlaritzan eta bai aldundizen. Proiektu aurkeztu duzue, ze proiektu baten kontra eitzen dabez ebazpenak, ez proiektu bako, osea, diru laguntza ez dutzu aurreratzen proiekturik ez baduzu aurkezten. Eta dinozuen, gainera ondino proiektua zarratu barri, bueno, ez dakit zarratute dagoen ala ez. Bale, ez, galderie bakarrik da, eh? Proiektu aurkeztu duzuen erakunde bizdetan, ze ni dakitzela eta nire esperientziz da aurkeztu zen, bi duzuzela eta horren ostetik etortzen dizela ebazpena. Bueno, ja, <laughs> hau da ja, nik ja deszentreta, ez da? Betxu. Haitxik segaitxik egin da publiko. Gobernuek emingo duzela 3 milioa eta aldundizek, 5.000 euro. En el vacío. ¿Ves? En el vacío, ¿ves? Esan dabe, nosotros ponemos 3,5 millones entre las dos administraciones para hacer eso en Guernica. ¿Eh? Y además, inicialmente ya pusieron los 528 tanto uno como el otro en el inicial. Pero aparte de eso, aquí han estado reunidos con nosotros, un viceconsejero del gobierno, la diputada de Agricultura de la Diputación de Vizcaya y un director. Y hemos estado hablando del proyecto. Entonces, ellos cuando te dicen te voy a dar 3,5, no te dicen en el vacío, <laughs> ¿no? Porque luego te dicen te doy 3,5 y te gastas en otra cosa. No, esto es para hacer el mercado. Yo creo que a eso no tenemos que dar demasiadas vueltas. Yo lo único que quiero es que el gobierno y la Diputación te digan, Ayuntamiento de Guernica, para ese proyecto que tenéis redactado y ya han visto ese proyecto aquí, ¿eh? Se les explicó con el arquitecto redactor, se les explicó todo el proyecto, ¿eh? Porque él es el capacitado para explicar, ¿eh? Y no yo. Y necesitamos esa certificación de decir, ahí tienen ustedes, Ayuntamiento de Guernica, 3,5 millones para que puedan poner en marcha ese proyecto que ya lo hemos visto y nos ha explicado muy bien el arquitecto redactor. Y no sé si merece la pena darle más vueltas a esto. Vale. No, yo creo que estamos dando vueltas y yo creo que todos queremos, como tú has dicho, todos queremos que se haga. Has dicho que Gobierno y Diputación ya se han comprometido a esos 3,5 millones. Pues yo no sé si aconsejar o te digo, manda por favor el proyecto a Diputación y Gobierno Vasco para que manden ese reconocimiento de dinero y ya, como ya tenemos el crédito en el presupuesto, vamos a sacar con todas las garantías. Entonces, por favor, te urjo a que mandes el proyecto a Diputación y el Gobierno Vasco cuanto antes, ¿vale? Bueno, mira, yo te voy a decir una cosa. Yo creo que el mandar... Estuvieron aquí y lo vieron. Viceconsejero, la diputada y el director. Estuvieron aquí. Un proyecto que es propiedad del Ayuntamiento de Guernica, yo no saco del Ayuntamiento de Guernica. A no ser que me digan, oye, necesitaríamos que nos expliquéis y que esté con la firma del arquitecto el presupuesto. Porque claro, un proyecto que tienes que es propio, que es del pueblo de Guernica, que ande circulando por ahí, pues yo creo que no es serio, ¿eh? Entonces, ellos ya saben, han estado aquí, cualquier documento que necesiten se les envía. Y bueno, y estamos esperando. Bueno, hola, ¿me Vale. Bueno, espero, porque igual que os hace ilusión a todos, a mí también me hace mucha ilusión, después de tantos años que llevamos detrás de este proyecto del mercado, ver ese mercado bien resplandeciente y bueno, ¿no? Y espero que todas las partes cumplan sus compromisos. Ba, bueno, beste barik, hau itxiko dugu.